Bueno, arratsaldeon, mila esker, hona etortzeagatik. Tobacco Days liburu denak gaude, badakizuenez, Tabakaleran. Eta Bagera elkarteak antolatu dituen bikografiak elkarrizketa formatu bereziaren lehenengo saiakera izango da. Nire izena da Jon Olano, Carlos da nire bigarren izena. Eta gaur egingo dut moderatzaile lana, edo ezagutuko dituzue neskero, gure gaurko gonbidatuak, Begoña del Teso eta Jon Garaño ditugu. Eta egingo nuke orain gaien aurkezpen biografiko txiki bat, baina justu gure gaurko zeregina horixe da. Ez beraien biografiatan pixka bat arakatzea eta hizkuntzak ze pixu edo ze garrantzi izan duen, hortan jartu dugu arreta. Bakigu, biografia kontu potoloa da. Orduan, nik eskematxo bat egin dut, galdera bat ekarri ditut prest. Eta, bai, lasai. Eta, hiru ataletan banatu dut elkarrezketa. Ikusiko dugu, batetik bestera salto egingo dugun edo jarretuko dugun. Baina, hasiera baten, hiru atal horiek, pentsatu dut izatea, haurtzaroa, gaztaroa eta helduaroa. Haurtzaroa ja beste batera utziko dugu. Baina, hortik hasi nahiko nuke. Zuek biok donostiarrak zarete, interesan dago. Eta zuek nola oroitzen duzue zuen txikitako edo haurtzaroko Donostia? Nondik ibiltzen zizuten zuek txikita? Baina, nik beti pentsatzen du ni amarekin bizitzen, dio bakarrik. Eta, karo, guretzat, mendira joatea zen, ulia da, guretzat, mendira ulia zen. Eta, erreduko txerik, eta hori, eta derrepentean, ikastetxean, joan nintzen, general bola ikastetxean. Esentzia izan, general. Eta egunero, esan zuten Espainiako ereserkiak ez du laletarik. Nik egunero kantatzen nuen. Edo gainera ez di txikitaren. Kontua da, justu hori guretzat, mendia zen. Eta derrepentean ikastetxean joan nintzenean, ja beste hau bat ni baino normalagoa ziren, eta bazuten aita, bazuten kotxea, eta joaten ziren benetako mendietara. Eta guri, edo niri, mespetxu berriak izaten, nola, bazoa zela uliara, ez, mendiak dira, abarra, eta gorbea, eta ernio, edo joan nahi dagoenekin agarrara, uste berriak, eta badakite zitzen dela, eta besteak ezapoletu. Baina hori, nik dudan oroitzapena da, ulia eta jakina, zumbiolak, gorzekoa zenean, eta txerriak, uretan, zeudelari, eta gustora. Baitu ez, hori mira, un cerdo muerto! Eta hori groseko ondartxa, guri izugarri majoan zitzaigun, txerriak barne, eta gero hor ziren arrain, ez usteldua, baizik ja ziren zibernetikoak ez, baina nola esango nuke hori, hori gero gozila izan zela, berri bakarreko gaina radioaktiboak eta hori edo behitzen, guretzat odun, groseko ondartxa, guk el tostadero deitzen genion, eta ulia, benetako benetako. Orduan, txikitako paisaiek, Libia, txarriliak,
arrain mutanteak Eta hori zen itxas. Que nola zaten da eskama? Eskata hori, eskatarik gabeko hori somurroak ez da, eta hori da. Eta bandera beti hori. Eta bandera beti gorria. Es decir, gorria nik, el primer foto ikusten nuen ikastetxean. Ere zertia kantatzen nuen ikastetxean. Eta gero kantatzen nuen ere montañas nevadas, banderas albinas. Eta cara al sol beti kontatu zatzen. Gero, beste galderatxo bat egin bezuz, baina baina entzun nahi dut, pixka bat Jonen txikitako paisaia hori, edo ze nola goratzen duzuzuk zarako Donostia? Ni, egia esan, Donostiara naiz, uneko unean, baina baita naiz Donostiarakoa uneko unean. Dakit asko pesu dobretzen, nizitzen naiz Biletakoa uneko unean. Ez berrogeita marrazkian tarra eta uneko ben Donostiara. Hau da, bueno, nik jaio nintzanean, Astiaran jaio nintzen, baina iruztekin Donostira gutatu nintzen, eta gero bizitza gehiena Donostian egin dut, baina ikastolara jarraitzen duten Martuteneko ikastolara, eta Martuteneko ikastolatzen Lodiola, Martutene eta Astiarako jende osatuta. Orduan, nire bizitza behien bat egin dut Urumea eta guk ez genuen Cara al Sol arazte, baira ikastolatzen aratzen Superman ikastola, nahiko ari dira gaitzen zela ikastola batek, irkina batek izan aitotea, horrela da. Eta zan, agiro oso ikastola, hirurogeita hamargarren hamarkadan, laurogeita hasieran, oso ikastola giro batekoa, eta orduan nik garai horretan, niretzako nik esan duke bastante fantasiosa nintzala. Eta gero nintzen, nirean nahi arrebak, baina bastante zarra balia, orduan, batzutan sentitu izan dut, familian, eskat, nuke zengo, ez baztertuta, baina bai, nire gurasoak, nire nahi arrebekin, batzutan zian, ez dakiz mentira, ez dakiz esko zertara, eta nirekin, gauza gehiak ja galdu dituz, eta ikazarra gozaren gauzak egiteko. Eta orduan, nik, txikitan mentzat, gauzaroan, nik kirola gustatzen asko, eta batipa hasieran bizikletan egitea, eta orduan bizikletan hori asko egin ditut. Eta nire ametsa zen txirrindulari profesionala izatea, eta momentatik pentsatzen nuen posible izango zara txirrindulari profesionala izatea, bueno, gurukoen artean honenetakoan nintzen, baina beraz nintzanean korritzen Donostiarratanak, duratzen nintzen txarketakoan nintzala. Beti zeinean ni eta nire lagunak tropela, baina atzera, lehen lortu gero tropelan sartzea, baina normalean ez ginen ez da tropelan sartu, desastroa. Ni oso ondia nintzen baita ere, eta aldapa zorenean, atzera egin nuen, eta gauzarik, orduan horrekin frustrazioa da izan, baina hori saskio bera pasan nintzen, eta saskio berak nire bizitzako denbora asko hartu zen. Orduan, bueno, zinok esango da nahiko hauzaro normala izan dut, puntu bateraino, ze bosgarren maila errepetatu erazizioen, eta biozan, zipartu nintzalako egiten dutzen ikasketetan, eta biozan hori ontu ezitzaren, zertek aurrera gira guztan dutzen, eta orduan, pues, pero la nik egiten dula, miranteak ikusi, eta Zu gehiago Ibai aldera begira. Ibai aldera, eta gero, nik bai arraik mitatean antzeko tasun handiena igual, egin nintzen gare batean, batzuk ezagutu UB seria zegoen telebiztan, eta horrekin nean, zena egin nintzako zala, munduko bazikoren, horrekin bai egin nintzen, Zer berak hartzen zituen? bueno, pues zentanak, de repente altzan, alikpena batzuk etortzen dira, mundura, nazten dira pertsonekin, badirudi honek dira, gero gaiztara dira, baditu posasko, puntu batetik ez dakit, abenturat jokan, jokorako posibilitateak mantetzen, baina, bueno, dugu ez seria ez zela, pero, eta horren, nik asko izan naiz,
gara hartan bete pelikulak ikusi eta pelikulekin postatzeko. Gara jantzi ikusi eta gehien txenak ez dela ezta. Gara jantzi ikusi eta pentsatu gara jantzeala eta horrekin asko fantasatu dut, batean gehiagik. Eta afizio hori konpartitzen duzu janekin zuk ere V seria ikusten zenuen edo beste zaletasun? Telebista denok dugula eta zen casi podemos entender a ustedes la identidad viaja al fondo del mar esaterako. Eta claro, egunero astero ikaskide komentatzen zuten viaja al fondo del mar eta ciencia ficción telesailazio eta hori guztia. Eta claro, nik ez du telebistari eta nik hogak ikuntzen bezurretan nik entzuten nien eta bai edo ez esaten nien. Zain ergonela, eta kuerda, bizta hierko doiziko esaten nuen nik, edo abai zinondo, abai polita. Eta horrela zinitzen bezurretan, eta gero hautsokideek edosi zuten telebista, eta ez nik milion baino zarragoa naiz, eta telebista batek etxean, etxean telebista erosten zuenean, gonbitea basazien bestei, eta hau elkartzen ginen, telesaiak ikusteko. Eta gero lortu genuen, beti epeka, baina momentu hartan jarri zen modan edo martxan epeka ordaintzeko sistema, eta Miakuskaleko Galeria Zentralen, edozu lehendabiziko telebista, eta gezurretan jarraitu nun, bai, beste motako gezurretan. Viaja al fondo del mar ikusten nun, eta komentatzen. Gezurretan, jakina nahi. Hori da. Eta zinea espazio ez dela, zuek txikitan zuentzat zer esan, nola joaten zinuten zuek zinea ikustea, telebistaz aparte? Bueno, nire zinea Donostiko zineareto egitxuretara, Casino, Miramarbea, Astoriara, gero, ja txikita, hoi hainez haurtzara bat, egunetan, gero gaztetan nik asko jonez, eta nire zinemarrika beti zen da Astoria zen. Bai, handia zenen, eta gero batzen naiz, irikizutu iztenean multisalaiek, netzak esan munduko gauzerik modernoen edo, nire gaztean ikusten dituen zazpi pelikula, lanek ikusten dituen, lanek ikusten nahi nuen, eta, bai, nik niretzako lehenengo retzapenako zinearekin gotuta ikusle bezala zen, gurekin bizi zen, nire amaren izela bat, eta hori izan niretzako bigarren ama bat izan, eta berari asko guztien zen zinea, eta zuginan zinea guztian, berari guztien zen zinea zen, batik bat gauz asko, baina oso horitzapenean ditu danak, James Bonden pelikulak, eta batik bat Spencer eta Terence bila guztien zezkin, beti ikustea, ezta? Eta bidakan nire hartzaroko, lehenengo pelikulak izela, buruan dituenak, eta gero, jaz eginean eta badeiaki pelikulak ikustea dakuten, okagun artean edo, moron ja, zaben, lokakaren polizia, eta guztia Rambo, guztia, eta ja, bizkarrik ere xo pelikula. Oiek osatute bizkar zure biografia sentimentala, zinearekin. Zerako zehori, duri gabe, nire estatuetako zineko nintzara izan zara nintzako zinea, hori izan zera. Gero ja, pixkanaka, gaztetan niretzako beste zinea, beti zaten beste zinea deskubritu nuen batik bat, eta asko markatu ninduen zerbait izan zen, Televisión Española bota zutenean Hitchcock eguzko ziklo bat, eta izan zen, nintzako oso harrigarria, gazteak izan dut esan ditu, Mabi bat, Meka bat,
ja orduan, aurretik ere beste baina zerbait ezberdinatzeko. Zen honetan, referentzia da. Eta gero nintzen beste zinemata bat deskubritzen, eta gero beste inflexio puntua nintzeko zinemaldian. Zinemaldian, deskubritzen beste zinemata bat, orduatzen nekina existitzen nik. Zinea, ez da bizer, eta aurkaria bazkantzera deskubritzen eta erakatzen beste zinema. Baina hori jai, izango zen, Marseille, Masazkirtekin, nera bezala. Eso entuak ematen baditu gure lasai. No, hay progresio bat dian, ez da? Zeran da ikusten nola ziren komertziala bat, eta baina denetik ikusten dut. Lehen aztu zait esatea, baina zuek ere entzuleok zeo zer esan nahi baduzue, edo oroitzapenen bat edo partekatu. Gehitu nahi izun hori, claro, zinemaldia, justo horren desberdinean zeren jatorrizko bertsioan ematen dutena. Da, hori da desberdintasuna, ez da. Zen bestela, zinema areto hemengo guztietan dana doblatuta zen, ez? Eta oraindik jarraitzen duen bezala egiten. Eta horren lehioa handi bat izan da hori, ez? Zuentzako da, nontzat. Baina nik uste baita ere dara zine mota bat. Egia da, jende askori igual horrek ere atzera egiten ziola, jakiteak zinemaldian pelikulak irakurri behartzia da. Baina gero, normalean pelikula horiek ez ziren zinean komertzialetan ikusten. Nik uste horren, aukera handiago da pelikula horiek ikusteko, ni behintzat iruditzen ari dakar, ez dakit. Begoinak hori, ni baina eskutu zoretu. Baina ni behintzat, hor ikasi nun, edo hor disfrutatu nun aseran pelikula zenta. Disfrutatu nire aspertzen pelikulekin, eta betere ikusten gauzak, zine bizitzeko beste era bat, eta batzukin guzti batatzen, bestatzukin azarretzen, ez dakit, sensazio oso desberdinak sortatzen zizkizun zine hori guzti. Zu Begoña, hautzaroan zinearekin lotutako oroitzapenak egin zinemara joaten. Ni txikitan dena zinisten duen pantalla handik eta izugarrizko izkanpilak sortzen dituen zinemaren. Aretoan Marcelino Paniminorekin benetan beldurtu. Lasi eta rintintin hilzorian zeudela, inerrarrez. La Dama de las Cameliasekin dakit zer gertatu zitzaidan Zaboien, baina zerbait larri egin nun eta amak zine egin zuen ez zela nerekin zinemara bueltatuko. Eta oso beran duazen nintzen zineman, eta gauza guztietan bezala lagunek edo egiten nintzen, ere gaina amak liburu denda zuen, eta orduan beti etxean liburuen aldekoagoak izaten ginen, zinemaren aldekoak baino, eta beti gertatzen den bezala, ni hasi nintzen futbola joaten, lagun minen anaiak, guapoak izateaz aparte, zantzeko jokalariak zirelako. Atotxara etortzen ginen, baina jende gutxi joaten zen, baina gu jokalarien lagunak edo albebak ginen, jartzen ginen espositoten atxailearen atxean, eta anasi ginen futbolaz ikasten. Gero, elkartu nintzen Gozeko zinekluba eramaten zuen jendearekin, pareta zuri batean ematen proiektatzen zituzten pelikulak, eta pentsatu nina, zinema, futbola, zinema eta horrela, baina oso berandu hasi nintzen ja zinema daztatzen. Lehenengo aldia zinemaldian izan zen
32an, baina ez bultzatua Bergman ikusi nahi nuelako, edo Euskalo Zer, edo jatorrizko bertsioan ikusi nahi nitulako pelikula, baizik eta gaztein jerduz izugarri maitatzen nun telebistan ikusita, eta jarri zuten joak jotzen ziklo bat, eta jarri joak jotzen bai. La fiera de mi niña proiektatuko zutela, eta nahi eta aldinik ez izan lortu nun sartzen eta ikusi la fiera de mi niña Donostiako zinemaldian, baina oso berandu zen eta gaina atxera berirako batean. Ez, gero gogoan dut ja aldinean aurreratua, hori jatorrizko bertsioarena, ez gogoan dut Portero de Noche estrenatu zutenean, pelikulak ez zula ez da titulurik ere. Izan zelako estrangis total, eskultural eta euskal mundik ekarria, eta Victoria Eugeniako taquillerak esan, pero que no tiene subtítulo, que está en italiano, eta gudeno, txarloka pintzelako, naziak zirelako, eta gaina pentsatzen denolako, pornoa zelako, hori izkambia bizian, zaberari lortzeko, baina hori da, nire zinemarekiko oroipena beti dira telebistakoak eta zuri beltzean. Gero ja, kasi kritiko nintzela konturatu nintzen, ni zuri beltzean ziren pelikulak pentsatzen ditun horiek, derrepentean korroetan zirela. Nik denak ikusten ditun hori gure telebistan eta gero. Kolorez ziren. Nik gogoan ditudan irudi asko, zuri beltzean dira, berridore, mezuretan ez, koloretan ziren, nik zuri beltzean ikusten ditut, eta zuri beltzean gordetzen. Entzule artean epatu duten hori jatorrizko bertsioan, kuriosidadez ikusi zenuen La fiera de mi niña hori, ingeles ez eman zuten? Ez dakit eski, badakit zeharo garrantzitsua, orain badakit zeharo garrantzitsua dela, baina eski askotan errezeluz entzuten dut jatorrizko bertsioaren alda, ematen dut denok hasi ginela zinema ikusten, Bergman ikusten eta ziokoz. Eta hasi ginela irakurtzen Shakespeare, irakurtzen eta ingelesez. Resumutza da, denok bakera da izan ditugu. Eta denok fotonovelak edo novela txarrak edo nik Moby Dick benetakoa irakurri nun orain dela edaki zenbat urte. 8 urte edo nik Moby Dick irakurtzen nun historia selekzion. Marrazkekin eta pentsatzen nun Moby Dick irakurrika nula. Eta konturatu nintzen, zaitz, baina hori da, ematen du, denok hasi garela, Schopenhauer irakurtzen eta Bergman ikusten badakigu, lokarken polizia eta mandietika milion garaino bezala. Nik, esan, ni ari ez bideklura asko nintzen, gure garaiko falta batzutan, falta botatzen, baina batzun zerbait ez da, dendara joan eta ikusi hau hartuko ez da giztema denbora ikusten portadak eta horren aktoren anakua eta efektuak eta denak eta zentzen zait, eta gizergatik anbeldutzen erosin negatizu da dela izan zen, baina gainean, onduan ditu nire ikusi txikia batzuk, ikusak ikusuaren bizilagun batzuk, eta behin egiten beldurrek eta eta zugarrizko beldurra da zena. Baina, gero, hori ere hona da, azkenean da, esperientzia bizitzen egitea eta horrekin zoaz, eta gazte guztian bitxo horrekin buruan, eta
eta eskerrak. Eta zena errek beldurra pasatzuten? Zero, baina zero, eta gainean, esaten zen, honek nola ematen dizun, beldurra mango izue eta baina, ze beldurra eta baita igual, gustatu ez zitzaigun nik uste baina gutxi, nik uste asko gustatuko zitzaigela eta ondo dira beste atzuk gire gustatu ezkina. Eta ez nintzen, nik uste nire semeekin, los vengadores en la esquina, Endgame. Bueno, eta zen, bueno, uneko pelikula izango litzela, eta bueno, pixka bat. Bai, eskenean badago. Justo, galdetu nahi nizuen, hori txikitako beldurrei buruz. Bueno, ez da egite baina zer esan zuen. Ez bakarrik hori bat, eterekin lotuta bat, miresten dugulako, nik oraindik ikusi dudan bakoitzean, eta uste dut, nik oraindik historian dagoenean, gogabe egiten da. Bai, eta gaina, gusto, ez dio nire buruari galdetzen, baina bego, nola ez gustura egiten dut, eta gaina pensatzen dut, bai hona izan behar dut pelikulan, orainik, negare egiten baldin badut, jakinaren gainean, baina sartzen dutenean hori, gazpa horrenpean eta hori, nik negare egiten dut, eta gaina gustora egiten dut. Hor da, pelikula konozia zegoen, gauza da garrik. Hor da hon konexio hori umea eta estraterrezken artean. Oso, azkenen da, pertsona, ume bat, pertsona eta panpil bat. Ikusiko bat nenu, realitatearen filtrotik, panpil bat eta pertsona. Hor konexio oso berezi bat, ikustetu esker. Lortzen dezula emozionatzean, hau txingo da eta dana eta Ondo, eta, lehen jonek ekatu pixka bat, bere ametxetako bat edo zela txerretu gai izatea, gero gero aldatu zenuen, zuzendari ez dut uste izan da izan duen txikitan. Gaztaron bai esaten nula, institutuan nahi nula zine zuzendari izan, ez da gizarratik jakin gabe behar zen. Baina bai, igual da, gero, ez da gizarratik, baina bai esaten nuen zerbait, baina ni lehen igual ekatu da nurregatik, suerte izan ere gurasoen zen kamara bat zegoela. Eta kamara hori, izan gire geretzen, eta ni, esperdutan egonean, erabiltzen hori, eta ditu nire portuak igual, izan diegia da. Eta minten izan ere izatxo batzuk, horrek urmintzen saltxeatzen, eta bai, usten duzten, aparatuekin ez egitzea, eta nire gauza kontatzea, baina la urte batzuk ikusi nituen, eta ikusi zela edo da, eta baina dia, oso nire momentu hortan egituko zitzen oso trascendentalak zira, oso zasi filosofiko eriotzerik buruz, horreko dana atzan, oso trascendentea. Eta, iritzen nintzen horrekin, eta hori momentetik gabe zen, hau, hori da erabiltzen, zergatik. Baina, gero, beste bide batetik nintzen, eta gero, bizitza kontak zituen, eta gero ikeratu nuen. Baina, nintzen, bueno, ya institutuan. Tu begoña, agatxasko profesional. Bizi egiten nintzen, gustura eta bizi baiaren, baina gizarte maila aldetik, ofizialki nire elakit, ama bankuetxean garbitzen zituen zentzurik honenean. Eta karo, jendeak badakizu garai horietan jefe guztiak oso paternalistak zirela, eta esaten zuten, la niña es lista, hemen egingo du lan.
eta gaina, ama garbitzen zuen banko populara, orduan orain langabezian izango nintzateke, baina bai, la niña es lista, hizkuntzak ikasten baldin baditu sartuko da en el departamento de extranjería, vale, perfecto, vale, eta gero hori Eskola nazionaletako zuzendari bat ere konturatu zen la niña eta beste lagun bat nahiko askarra ginela eta erabakizun naiz eta ofizialki kontemplatua ez izan jarraitu behar genula batxillerrean. Eta izan zen nahiko izkilua handia hezkuntza departamentuan programatuta zegoelako. Ulertzen, nazionaletako neskek ez zuten batxillergoa egiten. Baina lortu zuten, edakizen, eta azkenean egin nuen, como la niña escribía bien, hemen nago. Ulertzen, nik ametxik ez duen behar bada, amen gaiztori vampirokin baina ametxik ez baina ez dut txiste esaten ez, horrela bizitzen da, horrela biziko gara, oran mendira joaten, uliara joaten eta el costaderoa joaten eta mobidik, historial de selección, margazkiekin irakurtzen. Bueno, ametsak, aikatu zuen amnez gaiztoa, gogoratzen ez bai, txikitan izan baten nola beldur ziren bat edo? Zileak bat, nahiko arrako izan ditekena, baina. Gaina ez dute ametsak ez dira erretikatzen, eta kasuen erretikatu zen, eta zaharrak baina ni marroi bat izan, eta nire familia guztia marroi bat zen, eta hori ginen marroi kaja batean, kamioi batean. Eta kamioiotatik kaja hori erortzen da, eta hori gelitzen naiz aparte, eta nire gurasoak eta betere marroi batzena eta aparte bai, eta hori zintzen horrekin, eta bere nahi komposten. Eta oso gorra izan hori... Bik zerri proposatu duzu. Eta horregatik, gomentzatik marroia, baina hori eukit eta gero baitere beste bat, zizare bat, zizare erralde batekin. Zuzenala zizare? Ez, kasotan, irekiten dut ahoa eta horieko da elektromantiena bat bat marroia. Esan ez goren jatik duzula marroia, bide txikitan ez? Ez daki baina, igual ja horrelatu ditu jaten. Bai. Oso absurda da, baina niretzeko oso gutu berriz. Zerbait izango da, espezifikatzio bat eta baina. Eta zu behar? Ezakite, karo, hori behar bada ez naturik nuen amez gaiztua, eta hozke ama bankoan garbitzeko ateratzen zen etxetik lorzeko bostetan. Eta, karo, niri hori gaua eta iluntasuna eta jenderik gabeko ia eta gauza hori guztiek berdura ematen zidan eta esinatu ni ere otoi egiten nuen esanen zerbait gertatuko balitz amari da gaina orain Eta pesatzen dutea oso nerekoia nintzen alain, baina nire otoitza zen meseden jaiko maitiak salba ezazu ama edo gorde ezazu ama. Ez que zerbait gertatzen baldin bazaio, norekin joango naiz irlara. Nork eramango nau ferietara. Baina, ez que nik egoista nerekoia, edo bakarriko da nik amarekin nahi nun, el beste inorekin, baina hori zen eta gero, eta ukatu duikena dugu beti izan ditugu txakurra. Eta bati, okumitu zitzaion zintzea
nire ohe azpian. Eta nik beti gauero irudikatzen nuen txakurra hilda ohe azpian. Eta azkenean gogoan dut bi astetan edo lo egin nula koltsoi baten gainean, baina zukaldean. Hori alde batetik txakur bilda eta beste aldetik bizirik iraun behar zuna. Pasako gara, bigarren atalera, gaztarora, gero agian botatu hortzaura. Honez gero Begoñak ekatu duela, baina lista eta bidera zer moduz moldatzen zuke ikasketetan, zure aipatu duzu bosgarren maila ekatu zuela. Hola, nerabe zaro garaian eta ikasketak eta nola eramatzen dituzte? Nik ondo, nik hor opin gaizki, ondo egilintzan dut gaizki, nik batzen naiz, entzeko oso aldaketa handia izan zen ikastolatik, baranera leziora pasaginen ez. Eta hor bai, niretzako izan zela, ez ikasketek handi, baizik eta beste mundu bat deskubritu, beste jende bat, eta ginen gure mundu txiki hortatikan, eta beste jende motivazioan, eta izan zen, bueno, ez dakit beste jende motivazioan, nahi bera zure adinean ere danak aldatzen gara, eta momentu hortan, aldaketa bat dago, eta hor bai ikuskatzen oso aldaketa nabaria bezala nire bizitzan garaizka. Teknaria eta kuerda egiten, eta beste bateko izaten, eta banotik antzaitzen nuen kirolean, zizkirolean dena, baina ja, beste gauzatuk ere zitzatzen zitzaizkira. Nahiko momentu berez izan. Ikasketin nik badakit, ez zitzaidala gustatzen joaten nintzen urtebetez joan nintzen ikastetxea. Bai, ikastetxea gustatzen zitzaidan, baina betikoa, irakarle batekin gaizki konpondu, eta zan nion amari, zin egiten dizu, hemendik ateratzen baldin behar zu, ez dudala ikastetxerik galduko, baina atera nazazu hemendik, joango naiz akademia pribatu batera, egingo dut batxilergoa 3 urtetan, eta hori badakizu azterketak konbidez den institutuan, eta horrela, poemeari gabe gero ja 6garrena eta 5garrena eta institutuan egin nintu izugarrizko libertatea eman zidan akademia pribatu batera joateak, goizean libre gonbon, amaren bila joaten nintzen, Dober kafeterian gozaltzen dugu egunerone, nire ama nahiko mafiosoa izan zen eta lortu zuen imperio txiki bat, garbitzen zuen Banco Popular, Sasteria Delgado, Joyería Bendarrain eta Lilia Loy, laketazaten perfumeria, eta bazun empolio txiki bat, eta handik ateratzerakoan, gozaltzera Dober kafeteria, eta gero ni akademiara. Bizitzen nintzen nahi nuen bezala, eta gero kainan etortzen diren azterketak institutoan, por libre, eta hori bai zirela amez gaiztoak eta beldurrak eta hori guztia, baina gai ditu, eta gero institutoaren libertate oso hura, han aurkitu nuen euskera, han aurkitu nituen lehendabiziko lagun euskaldunak, han sentitu nuen benetako lagunak izateko nik euskera ikasi behar duna, baina oso kuriosoa zen, amak lehen
hori guztia gazatu baino lehen, amak lortu zuen lana, hasierako zubiola ikastolako egoitzean, gambitzen ere, segon Maria Eldi. Eta han izan zen behar badan ere lehenengo topaketa edo oztopozoa euskerarekin. Nik ikusten duen liburu hori, nik irudiari begira somatzen duen. Horrek izan behar zula Cenicienta. Eta nik irakutzen duen Errautzkin. Hori eta gero hori, eta justu amak han sartu zuen emakumearen alaba orain ere lankidea da, eta baita euskera laguntzailea Euskal Irratian. Zirkulo guzpil zoroa edo ezain zoroa, zorionekoa. Oso ondo behin zen, aztu zeilen haurtzaroaz ari ginela, galdetzea euskararen esentzia edo ez, esan duzu nola aplikuzen duzuk liburu horretan, euskara liburu horretan. Zuk txikitan euskara entzuten zen duen, hemen ni erdalduna hutsa nintzen eta behar bada naiz. Gertzen, Aitona Abilakoa, Amona Leongoa, Ama Txiripaz Tolosan jaioa, baina Txiripaz, hauzokide batzuk euskaraz egiten zuten, baina bai kuriosoak euskaraz egiten dute, vale, konfugamos, vale, euskaraz egiten dute, bai azentu agraro dute, etorri zaite lankide bat bankura, eta kasik erderaz endaki, eske da, Gipuzkoako herri batekoa, bai kurioso, eta nire esaten du kambion bai kuriosoa. Pentsatzen genuen, eta hori bakarrik, bai. Zen, esen misterio bat, zen, mitxikiri bat edo relikia antxeko bat, eta gaina esan dakoa, eske ni honen baino asko zaharragoa naiz, eta karo, ni hasi nintzen, ezazue, Santo Tomas Liceoa ikasi beki berria, baina izan nire lehenengo lagun euskaldunak ziren Santo Tomas Liceotik atea behar izan zutenak liceoan batxilergoa ematen ezelako. Pentsatu zen garaitan, karo, horregatik nik ikusten nik euskara deskubritu nula, 72an ere, ni hasi edo beranduago, ni hasi nintzen euskara ikasten, Franco izenean. Ama ere hasi zen euskara ikasten, San Francisco Eliza Plano. Gero botatuko gaztolaren ikasi zenuen, eta zu berriz... Nik kasi institutuan gaztelera eskuritu. Zagratzen ginez, ikastola ere gaztolaren batzuk ez zutena euskara zuiziten, baina gure garaian bat eta euskara ziala, eta etxean baitare euskaldunak, eta etxean beti euskara, eta nesta erderaz, telebista erderaz zaran, eta mundua erderaz, gero lagun eta familia gero batik bat euskeraz. Eta institutura juminan, ez instituturetan, baranderak izan euskeraz izan, danak, gehientxoenak, dana emeko 80 erderaz egiten genuen. Pasa ginen denak erderara askotzez guaia bat zalako, eta momentu hortan erderaz egin zalako, eta hauen
pixka bat, ez nuke esango euskera gaztatu denez, familian eta lehen jarritzen euskera hitz egiten, baina lagunekin nahi bidez, batzukin euskera zitzaitare gutxik eta gaztela zitzaitare behar bada igual, batekin hori bakarka edo, euskera nazatzezu, baina gero taldean zorenean edo, gaztela edo. Eta nik, eta nire lagun asko, ustez gero rekuperatu pendura, euskerariko jotzera euskera jotzera edo, kontzientzia edo, berez, unibertsiaren garaia. Ikasketa guztekin ditut esirateik unibertsitatean euskeraz, bere iglesiz euskeraz, baina euskeraz egin ditut, eta gero erlazioak esan dira oso... Gaur egun nire dua da euskera zatzukin, bestatukin gaztelera, eta askokin asko. Artean ari ez nire lagunak nahi ikusi moratxoa, ze bereik egin dut, eta nire bizitza guztia egiteko atzukin, egiteko askokin, erlazio aukar, gaztelera. Zatzukin beti euskera, eta zatzukin gaztelera. Badagoan nire kuadrian bat, indula jarrera bat duzkugula den euskera zitzegilekoa. Eta, nire, nahi ez, zaita bexeiten, zuk niri erderaz izteten behar zu, baina norberan erderaz iztezu. Eta honek, jarrera zentzia bat datzuz, euskeraz erantzuten du beti, eta beti da euskera izteten. Ez da nespagantze bat erderaz zen, orduan da, ez da normalena, normalak jendeak aldatzen du botinu gaztelera da, eta bai, hori batik bat, nabaitu nuen, eta garbi entzan aldaketa bat, gitzera. Lagunak aipatu dituzula, oso interesgarria ditu zait Begoñak esan duen alen, konturatu zinen momentu batean, benetako lagunak izateko euskera ikasi behartzen duela, nola izan zen? Honik jaitsi ziren, eta gara, ez da fizikoki jaitsi, Santo Tomas Liceotik institutora, Amarako institutora, eta hasi ginen harreman honetan, oso honetan, eta gaia oso garai politikoak ziren. Bertzen, gero, harreman politikoa beti nasuan erderaz, gaina Santo Tomas Liceokoak ziren multxo txiki bat instituto erdaldun batean. Bertzen, elak zergaitik aukeratu duten lagunena, baina hori, nik konturatzen nintzen beraien bat zutela, nik ez nuen zerbait behar. Behar badalda, lehen aipatu duguna, zergaitik hasi zinen futbolean, nire lagunak joaten zidelako hartotxara. Zergaitik hasi zinen zinemara, hori. Zergaitik hasi zinen euskerarekin, lagunak euskaldunak zirelako, baina ni, eta politikoki ere derrepentea izan duen ere, Saulo, Damaskoaren eroria, derrepentea, euskera, euskadi, euskal herria, eta hasieran oso abituta, pentsatzen rojas. Nazionalistak familiaretik, baina bihotzez gorriak ziren. Ikara. Euskerarekin eta bandera gorriarekin, gorria igualit. Eta, aipatu du Jonek ere lehen, gaztaroan zaletasunak aldatzen hasi ziren, egia ere desberdin bizitzen, eta irakurketak edo galdetu nahi nizuen, batzen dituzten irakurketa gutxun batzutzea askotan, filmak edo pelikulaz aparte, liburuak izaten dira fantasiaren elikagai handi bat ez, eta baina garai hartan, era bezaroan eta impacto berezia. Horatzen duzu irakurketa kulturen bat edo garai hartakoa? Nik txikitan oso komitizaren izan, eta patroiak ez, zure dut dutzen, eta gero
oso gorra eta gero zuari zuetan hori eta horrein erortatu berriz irakurri eta ari da, gara nire bezaroko garaietatik berrolari zuten izan da institutuan behar zuen bat, ez da. Eta, bueno, ez da zera eskutzen, eta nire garaitzen izan hori la familia Pascual de la Escocia. Pero este irakurri gara txikia, ala, eta berriz eta euskeraz, nire lankidatik eta igual numerarekin ez da oso ondo zartu diren amagoste egun urtaina irakurri nubeta ikastola eta asko disfrutatu eta ja bufen neola irugarren edo bigarren baina zan momentuan enterazan libua gizona bere bakarra den naiz instituto garaian, horiek etortzen zezketenak egin dira batzuk aipatzaren. Eta zu Begoña? Gogori duena da, astean irutan edo lautan joaten denera liburutegira, Konstituzio pasako liburutegia, eta hor daukat oroipena dena, udan edo joaten ginen, eskola bukatu eta gero, eta hori, eta dena da, iluntasuna, askotan hotxa, eta dia eskainera horiekiko liburua aukeratu, izan ziteken tintin bat, izan ziteken nionek esan duen bezala Julio Verne, izan ziteken Shakespearen baina egokipen horiek, Austral kolekziokoak, bildumakoak izan zitezken behar bat nire adinaren txat ez ziren horiek, baina amarekin joaten nintzenez, liburu zainak amari galdetzen zion, le vamos a dejar este libro, bai, poemai gabe, eta usten ziraten, nik liburu bat, asko, baina liburutegia, eta gaina ez egon poemarik eta han meriendatzen zenun, orduan dena da, txokolatea, gurina, tintin, usain berezi ura, ateratzen zinen eta ja gau ezen, izen buru bat esan batxearen. Eta musika zaleak eta zinaten eta zelan berezin dira. Ni ez asko, nezen ez oso musika, gustatzen zait musika, baina nahiz izan nola kaseta ekzateko eta bai, momentu batean bai gaztetan buruz espektitzen eran, baina holako bat esperatzen kontzertu eta jarraitzen da guztira, bere guztiak baina holakoak eta nahiz izan oso betzikaren oso araztetan ebai. Eta izergatik oso irrati zaren. Irrati informazio programak, eta behikan irratean jartzen ezkapatetarako, eta bai podcastekin, beti zen konbertzalea eta baina jartzetaren. Musika baino gehiago. Duen eskuitzen ere, lehen hau jarriko detetik informazioa, gero lanerako bai despartu da musika, hori da. Zu Begoña errotu izan ere bai? Bai, hori baita garaitako historioak eta esan dizudan bezala oso beratu izango telebista, irratia zen. Entzuten zenuna irratia zen gailua, etxeko gailua irratia zen. Orduan, baina musika ez zen, bezala, baina beste garai batean, hori
Matilde Perico y Periquín, eta horrelako saioak, ustedes son formidables, hor zegoen gailua eta beti piztuta, eta entzuten genuen, eta parte, eta gero gauea ja politika aldetik pizka sartuagoa ginenean, Radio Pirineo, Radio Moscú, Radio París, eta horrelakoak eta gauez eta eskutuan, ofizialki eskutuan, inorke ez mentzuten. Errenola inolako txibatori kondoa, baina gupenatzen dugu etxaiek inguratutak nire horita horrela pentsatzen. Eta euskara eta gazteleraz gain, beste hizkuntzaren bat entzuten zenuten, izan kalean edo jarratian edo zinean, kontzenu batean, frantsesarekin edo ingelesarekin edo beste hizkuntzaren batekin. Nire inglesaren relazioa gero ikasi dut, eskaneka baino gehiago baino ez hola kalean ez, eta gero bat zinemaldian eta zentzaren ikusten baino asko dezea kontsumitzen dut gaur egun. Eta gaur egun azte batek esposizio asko zandiagoa dura, beste eskuntze dintzera, duken duena baino, nire kasuan bai paraldera denez, gehiagik Lehenengo turistei turistak bat zeuden, baina asko aldatu da, baita ere Paranama, nahi da zene gortetan, orduan, ikasteko. Ni nahi, frantsesaren bai, frantsesa ikasten dugu, incluso eskola nazionaletan, endaiara bitan joan zen anderekoa, gero irakasleak, gero maistak, maista azten zen guri irakasten, la prim de matar, del menzón, eta bak. Eta ingelezan gutako asko izaten izan zela libertatearen hizkuntza. Ulertzen, karo, beti frantsesa ikasten eta gainera zentzu gaizki, momentu hartan metodo honik ez egonako eta benetan dizuet maistak zirela hori derrepentean endaiara bitan joandako bat eta kito. Eta orduan derrepentean, nik ez ditut izan karrerarik, nik erabaki nun, dirua irabazi nahi nula, el nintxela sartuko gozurte universitatean, el nintxela hemendik kanpora joango, eta, justu bankoetxeko jefeek esaten zuten bezala, que la niña aprenda el idioma. Hizkuntzak ikasi ditu, baina nik erabakita. Eta ingelesa, eta betikoa, frantsesa ikasten zenun eskolan, edo kolegion, eta ja ingelesa ikastera joaten zinen lakuntzara, lasu bakarri, Urbieta kalera, han aurkitzen zenun benetako irakasle eskanjeroak. Eta gaina ingelesa zen, justu zinemaren hizkuntza kulturan. Garaziko zaren, Hugo Dagosoa ikusten genula, ez? Guk edo genuen ikusten frantziako zinemarik, eta guk ikusten genuen, naiz eta gaztelania zentzun, ikusten genuen, estatu batetako pelikulak ikusten genuen, eta bagenekie pelikula horietan ingelesez mintzatzen zela, eta bazen musikaren hizkuntza, eta bar. Guretxan, dako asko dintzen, ingelesa izan zen libertatearen hizkuntza, baina ingelesa irakasteko metodologia asko aurreratuagoa zegoen. Ni momentu berean hasi nintzen frantsesa sakon, frantsesarekin eta ingelesarekin, eta metodoek ez zuten hori
jarraitzen zuten berriak metodoarekin frantsesez eta ingelesez jazen hori entzuteko benetan kasetak entzuteko beharra edo aukera lakizen, liburuak marrazkiekin, historioekin eta guzti. Eta gogoratzen zuen zure lehenengo soldatapeko lana, zu berehala nahi izan zen lana. Azken nintzen klase partikularrak ematen. Baina gogoan, ni sartu nintzen ja. Historian aurreraturik sartu nintzen Martuteneko itzultzaileen eskolan euskera hobetzeko. Bai atenituan nire kide guztiak, ikaskide guztiak ziren mama eta bukatxarren Lourdes Auzmendi orain ni Lourdes Auzmendiren euskerarekin konpatutan euskera irakasleak oso onak, Koro Navarro, Josu Zabaleta, Peio Zabaleta, Xavier Mendiguren ez itzultzailea, bestea txikia badena. Claro, nik ez konparatzeik euskera horiekin, baina Martuten izan ziren asko, orain daude telebistan, Euskadi Irratian, bakarrik itzultzaile peto-petoa. Baina ni beraiek baino askoz gaztelania oparagoan eta telebista sortu zenean eman zidaten azpitituloak egiteko aukera. Euskeraz eta azpitituloak gaztelaniaz. Eta, claro, bailak izen bazen, baina lerroka ordaintzen zizuten dira. Eta, claro, jaso nuenean lehendabiziko soldata esan nion amari. Ez que zer egin horren beste diratik, eta erosi nun laguzko txuka bat, nire lehendabiziko laguzko txuka. La bala la piedra. ¿Qué película de Azpiti? Según telesaiak, ez ziren garai hartan banekin zerbait zinemak eta ez ziren benetako pelikulak, ez telesaiak edo iluzioen bikoizten ziren telesaiak. Zurian, gogoratzen duzu, zure lehenengo soldatapeko lana? Bai, saskibaloi egiten zailan izan, jolaztero, gara hartan, eta umeak entrenatzen, eta soldata bat ematen zuten, soldatean txiki bat, baina, ondo zegoen, komplementatzeko, etxean jatzen genuna, eta amasei bat urte, amazazpi, eta bezan izan nahi urtetan edo. Eta, zan astean zehar, entrenatu umeak, eta gero, larun batetan, baina papetan batean. Gainera gara hartan etxean gurasoak, oso guraso potxeko zentzian gaur egun gehientzuna zuten dira, baina orduan zauden bi guraso implikatu eta gainantzekoak beti izaten genituen problema gotzen ez horrekin. Eta entrenatzen genituen, baina batzen parte bat festibaren, konbentzitu batzen genituen guraso batzuk, ez dakit altzara juteko partida jokatzera edo antigora edo Garraio, beste autobusan jaten ginen, baina batzutan zetzen erresa eta zekin eta. Eta gero janik karneta aterarunean, nire kotxean batzen izan igual sortzi gune, esportista baki batean, esmutitolako. Baina bai, hori ditzen. Hiru esan año, gehiago. Eta gero, janik irakurri dut ez eta bitza ikasketak egitzen dituen, eta egiten jakulizitateak. Bai, ni berez, unibertsitatearen honetan, esan ziatelako, jau zinen egon, eta hori esan ziaten, ikusentzunezkoa komunikazioa zela gehiek gerturatzen zen karrera. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitatea nintzen, eta zantzaren, oraindik ez zutela programari jarri, baina hori importantzak ez zutela. Aukera nula,
hiru urte egitea kazetaritza, eta gero pasatzea ikusentzunezketara. Eta orduan, hori egitea erabaki nuen. Hasi nintzen kazetaritza egiten, lehenengo urteetan, berdina zen, lehenengo hiru urteetan. Eta gero, hirugarrena iritsi zanean, eta aukera izan duen aldatzeko, izateke hirugarrena berez egitea ikusentzunezketan. Erabaki nuen kazetaritza egitea eta publizitatea egitea, eta ikusentzunezkoak alde batera. Egiatan, unibertsitatean asko disfrutatu nuen, oso gustura egon nintzen, eta ez eta ez dakateen komunikazioeko gaitasunik, kazetaritzaren atzutan nintzen, horrekin ilusioa nintzen, eta nire zikri egile izaten ametxan horra bai, baztertu nuen, momentu batez. Eta gero gauza, kuriosa gertu zedan, zeia, karrera bukatu nunean, eta nire ikaskide gehienak lan hor zuten, batzian, telebistan, mesatzen publizitatean, entzitan, komunikazio bulegotan, eta nekin esun dut zer egin, eta egin aukera universitatetik jarraitzeko, eta nire asmoa zen doktoreo egitea, eta banakan ja gaiatu gana, eta nondik jo, eta nire helburu bat zen, eta gara universitatea, akademia edo, nire profesional egitea. Eta ja apuntatu nintzen doktoreo kursu batzutara, eta irailan zinera nintzen, nire bikutekin, eta aurkitu nintzen nire ikaskideatekin universitatea, eta behak izan zian, zinea bezorren urtean, nire bat urtea eta behak izan zian, nahi jartzulat zinea Xarobetzin eskolan urtean. Zinea, zaten izan pelikula ikustera, un pelikula ikusi, eta txaga nintzen ez pelikula egin egiten duen zinea, eta nire planak aldatu nituen, erabaki nuen aukera bat ematea nire amets edo zakin nola ditu bai amets horri, eta horrek nire bizitza da pasan. Eta baina kuriosuena da, neska horrek ez zula zine kurso egin, praktika lortu zituen egunkari batean, eta kazetaritza montetik kontzen, eta ez zuen kurtso egin, eta nik bai, eta horrez auto nintu nire lankideak, eta horretik 2000 urtean, eta egiten aritzen dut. Horretik 2000 urtean zutu genuen lehenengo Moriarty laguntalde bat ezela, eta gero produktura, eta horretik nago lanean jatzen. Zertan oso hartu da, gertek zerren, suerte, baina horre. Eta, zu Begoña, ez zenuen kazetaritza ikasitarekin, kazetari lana egitezu. Baita txinik barra, ja, zinema guztoko nun, gozeko zinekudean fuet, hasi nintzen lagun batek ikusten herri-irratian zine kolaborazioa egiten, eta derrepentean herri-irratiko lagun horrek eman zion beste lagun bati denok nahi genuen zinema ikusteko joaneko pasea. Eta ni emakumeok propio daukagun maleziarekin kristona bota nion, esan nion damutuko zara horrelako berriro egiten baldin badidazu, zergaitik berari, ni nahi zurela mini aldakite belakite, eta orduan deiak sortu behar zuen Gipuzkoako edizioa. Eta ingokoak bazun kritikari ofiziala, baina kritikari hori gaixorik zegoen, eta naiz eta loa esartu emanaldietan nola ezin zuen arnaza ondo hartu,
ematen zuen da ronka, zurrunka izena. Eta gero hori behiarako oso iruditxarra zen da. Behiako kritikaria hasi da zurrunka. Vale. Eta